Haurreskuntzako aipamen orokor honek erantzuten dio profesioak dituen hainbat gai importanteri. Diseinatuta dago 3 modulutan. Lehenengo modula oso lotuta dago garapen personala eta profesionala uztartzea horrekin. Eta antolatu dugu tailer desberdinetan. Orduan, tailerrak dira. Batetik daukagu gorputzaren tailerra, beste batetik antzerkiarena, beste batetik daukagu ipuinaren tailerra, zein hizkuntzarena, harremanen tailerra, harremanak irakasleen arteko eta gurasoekin harremanak, eta beste alde batetik daukagu dolu eta heriotzaren tailerra, eta azkenik psikomotriziarena. Bigarren moduluan egiten duguna da, ekartzen ditugu ere kanpoko profesionalak, baina enfoke desberdinak dituztenak. Orduan, ikuspegi pedagogiko desberdin horiek, adibidez, Reio Emiliakoak, Waldorfekoak, Eskola Librekoak, baso eskolatakoak, enfoke desberdin horiek ikusi egiten dituzte, praktikan nolako diezen, eta bereiek uztartu. Ideia da integratzea ikuspegi hauek. Eta integratzen dutenean, egiten dute nolabait esateko bere eredu propioa. Eredu propioa ikasleak egiten duenean, eredu propioa horren bitartez egin behar duena da praktika bat proposatu, eskoletara eraman eta aplikatu. 3. modulua dago lotuta praktikarekin. Orduan, ikasleak 4 astetan praktiketara joaten dira ikastetxe batera. Baina horra joaten dira erronka batekin. Eta erronka izango da bereiek ikustea, bereiei dagokionez, profesional gisa, ze erronka daukate 2 gaien inguruan. Bat gatazken kudeaketaren inguruan eta bestea limitean inguruan. Eta gero bueltan partekatuko dugu guztien artean zer nolako esperientzia izan duten horrekiko. Beraz, laburbiltzeko 3 modulutako aipamen hau esan genezake oso praktikoa dela eta balio duela ikaslearen garapen personal eta profesionalerako.